etorri herri erratiko entzule. Ongi etorria luzatzen dizuegu Eusko Ikaskuntzaren izenean, ohiko dugun saio honetan zatetelako. Eta ohikoa dugun saio honetatik gaur ezohikoa dugun gai batekin, Resurrección María de Azkue. Euskal lexikografo, folklorearen ikertzaile eta eraberean gramatika dia, zena, Lekeition saioa eta orain dela 50 urte hildakoa. Horrexegatik, 50. urte horren hori ospatzen delako Eusko Ikaskuntzak, eta jaioterrian, Lekeition jardunaldi batzuk antolatu ditu. Honetaz guztiak hitz egingo dugu gure gaurko 3 gonbidaturekin eta denbora gehiago galdu gabe aipatu 3 gonbidatuak aurkezteko dizkizuegu. Batetik gurekin da Deusto Unibertsitateko literatura irakaslea eta Eusko Ikaskuntzako Gipuzkoako lehendakari ordea, Ana Toledo, ongi etorri. Era berean, Uneteko irakaslearen eta Eusko Ikaskuntzako hizkuntza dugu eta literatura zaileko lehendakariaren patriotiku ongi etorri. Eta zuek nabarituko duzute bestalde dagoelako, alegia telefonez bestalde dugulako Itziar Laka Euskal Herriko Unibertsitateko linguistika irakaslea. Itziar, ongi etorri. Ongi etorri, eskerrik asko. Bueno, Resurrección María de Azkue dugu gaia Lekeition jaioa, hain zuzen ere eta urte konkretu aipatzaren 1974 urtean, eta orain dela 50 urte zendua. Zer esan duteke nolatan Eusko Ikaskuntzak jardunaldi hauek antolatu eta alorretatik zebatuko gara eta jartuko gara ondorenean ere gehiago sakontzen, baina arrazoiak, Patri? Bai, begira, Resurrección María beti gizonezkoa, ez emakumezkoa, Resurrección de Jesús María de las Nubes, garai hasta gizona gruzia behitziren, 1950an, azararen 11an. Beraz, hilabete honetan, hilzen zenduzen, eta hori dela eta hain gizon handi eta ospetsuari bere herriak, Lekeitiok eta Eusko Ikaskuntzak 6 egun antolatu ditu. 6 egun, 3 astetan zehar, eta nik uste du bere handitasun hori, bere lagunek deitzen zuten gonresu laburtuz, ikusi ahal eta entzun eta jakin ahal izango dugula. Nik ezakit liteken ala galdera honeko subjetibo izatea, zuen erantzunaren irizpideetan oinarritzen delako, baina gaur egunean, gure ingurunean baldago, garaia joetan hango egoerarekin lan egin eta gero, horrenbeste lan, horrenbeste sakrifizio egindako pertsonik. Alegia, paralelismorik aurkitu daiteke, baina, gaur egungo gizarte honetan garaia joetako egoerarekin sorturiko pertsona honekiko. Nik uste dut gaurko gizartea desberdina dela. Esango nuke, gu espezializazioaren munduan bizi gehala, ezta? Eta aldordi horretatik jara Azkue oso berezia azaltzen dugu, oso polifacetikoa izan zelako, hainbat eta hainbat aldardu landu zituelako, delako musika, opera, gramatika, hiztegigintza, eta hainbat kulturekintzaren sustatzaile izan zelako, aldizkari sortzaile, kudeatzaile, eta bar. Eta orduan, egun alor txiki batean zer jakitera bideratzen gea, eta horretan ematen ditugu orduak, eta alderdi horretatik, askoek, balor asko hartu zituen. Itziar Laka, linguistiko irakasle bezala, pentsatzen dut, jardunaldi batzuk antolatzearen horrek ere, erakusten duela hizkuntzarekiko lan egin zuela, ezta? Izan ere, Euskal Laritzan jarri erraldoia da, Azkueren emaitza, askotan izan da, harritzeko badela gizon bakar batek,
burutu izana horren beste lan, eta gramatika eta hizkuntzari buruz bakarrik ari garela esan daiteke hau. Honi gehitzen da diogu anak esan bezala beste hainbat alorretan egin zuen lana, eta egiazki iruditzen zai, hizkuntzalaritzaren aldetik eta euskalaritzaren aldetik, baitadezkoa zela, noski, eta izango da, ez bakarrik. Oraingoan, baina horrengoan ere, askoeri buruz hitz egiteko eta askoeren lana zabaltzeko eta ezagutarazteko horrako bizarrak egitea. Bueno, bagatozen eta zor gaitezen egunotan, lekoitzen egin beharreko ekitaldi hauen ingurura edo hurbiltzen eta bentsat hauen inguruan hitz egiten. Ekitaldi guztiak lekoitzen izango dira, Patri, oroar hartuta, ugaletxea badago bizarleku nagusinetariko bat bezala, baina zure kasuan, Patri, zein alor, zein Resurrección Maria de Azkue aurkeztuko dugu? Ni Azkue antzerkigile aztertuko dut. Zeren, ez bakarrik antzerkiak, baita ere zarzuelak eta operak ere idatzi baizitun eta baita ere aurkeztu edo taularatu. Egi esan, Azkue ez da bakarra. Ez da bakarra, zuk esan duzunean, ote den orain bere tamainako jenderik kultur alorrean. Joan den hilabetean, adibidez, irailean, Euskaltzaindiak antolatu zituen beste jardunaldi batzuk, eta jardunaldi horietan Azkue bera ere ospatzen zen, baina baita ere Julio de Urquijo eta baita ere Pierre Lafite. Eta nik uste hiru gizon horiek, 20. mendean izugarrizko lana egin zutela alor ezberdinetan. Eta asko lagundu zuen Julio de Urquijo berak, eta nik uste dut 20. mende hasierako antzerkia Bizkaian, opera eta guzti hori izango dela nik aztertuko dudana, sortzaile bezala eta baita ere editore bezala. Zeren Gabonetako ikuskizuna ere berak 18. mendeko teatro hori Arrutiarena berak plazaratu baitzuen. Baina azten baldin bagara hilaren bezian asko antzerkigile bezala, gero 10an ikusiko da beste ikuspegi bat, hau da Mertxe Garziak tesi bat egin duenak asko musiko bezala, irudi hori, zati hori aztertuko du, eta baita ere Ana Toledok Azkue kontalari. Zeren, narrazio gile ospetsua ere izan baitzen. Eta horrela beste arloak ere ikutsiko dira, gizona, garaia, gramatikalaria, eta Narrazio gile ospetsua izan daitezen Azkue, nik egun horretan planteatzeko asmoa daukadana honakoa da. Narrazioari begira batetik, sortzaile izan zela eta historioak kontatu zituela, baina horren aldamenean azpimarragarria iruditzen zait sustatzaile izan zela. Azken batez euskal kontaketarekin gertatzen da zerbait berezi xamarra, inguruko literaturekin erkatzen baldin baduk usta. Inguruko literaturan erdi aroan sortzen da kontaketa mundu idatzian jakine. Adinez ezta, Euskal Herrian historiak aspaldidanik kontatu dira eta baita ertaroan ere ezta, baina idatzia zagin nahi. Esan bezala inguruko literaturetan ertaroan sortzen da kontaketa, baina Euskal Literaturan ez da sortzen 19. mendearen bukaera arte. Eta hor bere biziko lana egingo du Resurrección Maria Azkue sustatzaile bezala. Ekintza horretara bideratuz jendea, eta gero berak ere historia kontatuko ditu. Nik uste dut duena den Azkue kontalaria asko kontagintzan egin zuena baino alderdi garrantzizkoagorik landu zuela Azkuek uztegi gintzan edo gramatikari legin. Azpimarragarria iruditzen zait bat Euskaltzale aldizkariaren
zuzendaritzatik, berak sortu zuen, eta aldizkari horren zuzendaritzatik zenbateraino sustatu zuen gertaera. Kontaketa garatzea. Gramatika ipatzen zenuen, itziar laka gramatikan, lan mardula. Bai, gramatikan askoek, euskararen ikerkuntzan egin zuen lana horren besterainoko handia da. Ezin daitekela nire ustez behar bezala, eta hitzaldi batean dagoen denbora tarte horretan, bere lan guztia aztertu edo azaldu ez. Eta orduna, adibidez nik emanaz moduan hitzaldi hortan hori da hasieran esaten dudana, ez lana zabalegia da, lanari buruz hitz egiteko, eta gainera askotarikoa, askoek aldaketan egin zituen, bere gramatika gintzan, bizitzan zehar, aldaketa gozona barmenak. Eta adibidez hitzaldian erakutsi nahi nukena da, agian nire ustez jendeak gutxiago ezagutzen duen askoren alde bat, eta hori da bere gaztaroan egin zuen gramatika lana. Eta gaztar hortan egin zuen gramatika lan hortan, euskarari buruzko arautze hortan, agertzen zaigu guztiz garbizalea eta hitz egiten den eta erabiltzen den euskararekiko oso errespetu gutxi nolabait daukan asko bat. Eta interesatzen zuen bat hori azaltzea, eta erakustea nola askoek hasieran egin zuen lan hortan, lan hori izango da gero garbizaleek, Arana eta bere inguruko euskalariek hartuko duten eredua, eta bizitzaren ironia bat bezala asko da euskalako, asko bera izango da gerora, bere heldutasunean, garbezenetasunari aurre egingo diona, 19. bukaeran 20. mendearen hasierako tarte hortan, eta pizkat hori da hobeto ezagutzen dugun askoren emaitza, ez nola askoek pizka bat, askoek lasaitasun pizka bat hartu zuen garbizaletasunaren olatu hortan, eta erakutsi zuen nola jaramon egin zaion herriak hitz egiten duen euskarari eta euskaldunek erabiltzen duten euskarari eta hortik atera behar dela pizka bat idazteko erabiliko dugun ereduaren arauak eta bar. Baina, hitzaldian erakutsi nahi duena da, nola alait eta oso labur esateko 19. bukaera da, 20. hasiera hortan, euskararen garapenean oso jolaskoa diren urte hortan, askoek egiten duela dena nola baita. Asko era hor dagoen hombre orkestra bakarra, berak sortzen du garbizaleek bezalatuko duen eredua, eta gerora berak egiten dio aurre eredu horri, eta erakusten du nora hori ezten hizkuntza bat arautzeko bidea, eta ez hizkuntza bat bateratzeko bidea. Hori da pizka bat laguzki, erakutsi nahi nuke. Bai, hori izango dutzake gutxi gora bera, askontzetik, Dodsonek esaten zuena, ez dela baskontze, askontze garrizik, askontzetik herri hizkorara, ez? Ikadeak badu artikulu bat, txukumuria deitzen duena, zeren berak uste daitu, hori, bere gaztetasuneko, txarranpina bezala, holako eritasun bat izan zela, purismo hori, eta orduan saiatzen da, herri hizkera guztiak errespetatzen. Baina, bere turismo edo garbizaletasun hori nabaritzen zaio bere obra guztietan, antzerki guztietan ere bai. Eta Sabino Aranak esate baterako, kontutan hartu gabe Gipuzkoa aldean, edo egiten zen teatroa, idatzi zuenean eta plazaratu zenean Bizkaitik Bizkaira, eta badago omenaldi egunean, 24. larunbata, beste horako saio bat, oskorrik egiten duena Bizkaiatik Bizkaiara, kontsideratzen zuen azke teatro nazional, delako horren aita bezala, ezta? Eta, gauzatxo guzti horiek, aipatuko ditugu egun horietan. Artara, bere heldutasun horretan, olako evoluzio bat, eta involuzio bat ematen da, borak hasieran definitzen zuen horren aurka edo ipintzen delako, olako aldaketa garri bat ematen da, hasieraka bukararen artean. Bai, esaterako hori nabarmen dago, nola egin zuen bere hiztegia, 1905 garren urtean argitaratu zuen hiztegian, hor badia irizpide batzuk oinarrian, eta Larramendiren asmakizun guzti horietatikan alde egitea, eta gainera bere bizitzan sermoiaria handia izan baitzen ere, behin herrira joan zenean, Lekeitiora, entzun omen zituen atzo batzuk esaten, baina gezurrari egi, zu deuse entenditu edo, Lekeitxeraz izango zuten, hoi, herriko semia alda,
Eta, bueno, orduan, gauza guztiak, pentsaraziko zuten, ze euskera eredu erabili, ezta? Askoren kristal lingüistikoak kontaketara bete-betean iristen dira, ezta? Ikusi besterik ez dago berak argitaratzen duen lehenbiziko kontaketa liburu bezala argitaratu zuen lehenbiziko kontaketan behin da betiko. Ezkerraldean, ezkerraldean bizkaieraz egiten du eta eskurian Lekitioko aldaeraz. Edo 1918an argitaratzen duen argi galduan, parentesiak erabiltzen ditu, hitz baten sinonimoak erabiltzeko, izartxoak erabiltzen ditu, atzean gehigarria jartzen du, azken kezka lingüistikoa kontaketetan ere oso nabarmena da. Ari gara bada Azkuren, reservazioan Maria de Azkuren, nondik norakoak eta aportazio horretarikoak aztertzen, Eusko Ikaskuntzak antolatu dituen jardunaldi hauen oinarri honetan. Izan ere, bere garaian eta Eusko Ikaskuntzak egindako lehenengo kongresu horretan ere, pertsona aipagarria izan zelako, hartara hortzikan Euskaltzaindiaren sorrera ere erakarriko zelako, eta azken zinean, ari garen bezala, eta gure artean hemen lagun artean itzaiten ari garen bezala, Euskalaren aldeko harri mardul bat izan zelako. Guazen apur bat zakontzeare bakoitzaren aspektuak, gramatikan itziartu denan diguzu gramatika nolako horretaruak itzugungo duzunaren inguruan, baina eta antzok egintzen adibidez, Patri, nondik norakoak dira Azkuren lanak. Antzerki mordoska idatzi zituen eta argitaratu ere bai. Adibidez, Bizkaitik Bizkaira. Eguzkia nora, kolonia inglesa, sasi eskola. Hau, ez bakarri Bizkaiera, zeren Gipuzkoaraz ere antzestu zen eta ondarra bilan, 1910 Pasa de tximbos, Hortzuri eta Urlo operak. Aitaren bildur. Beraz, pila bat, lan izugarria egin zuen arlo guztietan resurrezio maila daztu. Eta, gaina, duela urte batzuk, bere biografia bat idatzi zuen Osantoni Arana Martijak, Euskaltzainak, eta gainera, 16an izango du berak hitzaldi bat honetaz, bera musikoa da, eta ondo ezagutzen du ere, dudai gabe, Azkuren bizitza guztia gizona eta garaia aztertuko du. Eta nik aztertuko dudana, hori, zergatik Urlok adibidez frakasatu zuen. Zeren bere momentuan izan ziren mendi-mendian eta Uriri eta Usandizagaren beste opera batzuek, eta Urlok aldiz eta Hortzurik ez zuten izan arrakasta handia. Bueno, horako gauza batzuk zergatik, egun horretan pixka bat horretaz mintzatuko gara. Ezin daiteke zartxore aurreratu, zergatu erietan barrena? Bi hitzetan laburpen lan mardul bat eginaz? Bai, arratsaldeko prensak esaten zuen por la ronquera del barítono de Ercilla. Orduan horrela utziko dugu eta beste arrazoi batu luzeago. Eta narratiban narratiban eta titulu bera ikuste berak lehenbiziko kontaketa eman zuela La Abeja aldizkarien. 19. mendearen azken laurdenean hainbat eta hainbat aldizkari sortzen da. Asko bizitza laburra dute, baina sortzen eta Bilbon sortzen denetariko bat La Abeja da, eta hor besteak beste noiz parte hartu zuen Sabino Aranak eta Resurrezio Maria Azkue berake, zein lehetek egon zuen, lehetekaria zen, eta hor eman zuen Peru Matrakata Pedranto. Eta jarraituko batekin amaitu zen aldizkaria izan eta kitxo. Eta 2008an liburu gisa argitaratzen du, adizkian ikatzen nuen behin da betiko, kontaketa labur bada, eta esaten nuen bezala, alde batean Bizkaieraz, eta beste ondoa Lekeitioko aldara. Egia da,
behin da betiko hau, lekeition entzundako leyenda batean oinarritzen dela. Dirudienez, Jose Francisco Maruri izeneko bati leyenda bat entzun zuen, eta leyenda hau askoek gero bider landu zuen. Behin Euskal Herriaren jakintzan, eta hor jasoa dauka, entzunezuna baino luzeago, eta gero bere behin da betiko honetan oraindik luzeago. Gero, 1880an dara argitaratu egingo du, behin da betiko hau, eta Euskaltzale aldizkaria 1887an sortu zuen, 3 urte iraun zuen, eta hor, hainbat ipuin eta kontaketa labur eman zuen asko ezberak. Batxi Zur, Kristobal Handia, Eremutarra, eta behin da betiko hau dara argitaratu egin zuen. Ipuinak, bai. Eta gero, argi galdua argitaratzen dut Gipuzkera zera, 1918an. Gero zenikote argi galduaren inguruan, batasunara begira... Bai, bueno... Mardu bat ziniketela, gainera Gipuzkera mendauz eta gaur egungo Euskara Batuaren aldezik edo... Hor deigarria da, bueno, behin da betiko bizkerak idazten du, bere bigarrena argi galdua Gipuzkera osotuan edo horretan idazten du, eta gero bada bere kontaketari luzeena dena, eta askoatik luzeena dena, Latxili, izen eta argitaratu ez zuela. Eta berez Euskal Zendiak eta Laborio Kastegiak argitaratu zuten 1909 eta 1909. Eta Latxili hau ere Bizkaieraz dago. Zalantzari gabe hor, mila hizkuntzalariak eta gramatikan agituak direnak hobeto jakingo dute, Gipuzkera osatuaren gaiarekin edo arituko zen, hori, Hogeigarren mendearen bigarren hamarkadan eta eredu gisa edo ematen du argi galdua. Eta gertaerak leaburun kokatzen dituen, eta hain zuzen ere, nahi du horreko euskeraren, berak horra eramaten duen euskera, eredu izan dut. Bai, antzerkiak ere da, Gipuzkeraz, ditu hasierakoa Bizkaieraz baldin bada, antzerkiak ere Gipuzkeraz idatzizu, aitaren bildur, urlo, zengaintzan, Gipuzkoan, eta Orzuri bai, Gipuzkoako kostan, eta beraz, hori islatzen saiatzen zen. Eta horregatik nik uste dut, ongi dagokigula momentu honetan, Mitxelenaren hitz batzuk oroitzea. Eta hitzak hauxe dira, gaztelaniaz emango ditut, hauxe dira. Azkue escribía en un vasconce diáfano, rico y fácil. Fue el más decidido defensor por sus obras, todavía más que por sus doctrinas, de la adopción del dialecto guipuzcoano como base, completada y corregida con elementos tomados de otras hablas de la lengua unificada. No obstante, no podía ocultar largo tiempo su afán preceptista y tampoco conseguía siempre refrenar el deseo incontenible de volcar a cada momento las riquezas del léxico vasco que también conocía. De aquí el aire poco grato a composición literaria o a ejercicio de estilo que despiden algunas de sus páginas. Y usted bere sortzaileetasun horri, nik uste dut bere jakituriak gaitz egin ziola. Batzutan sortzaile ahalmen hori itzaltzen zuela bere erudizio eta bere jakituriak hizkuntzalari bezala. Eta hori da, gutxi gora bera, daiteke. Ikuertu gero hori konpartitzen duzu? Bai, izan ere, nik esango nuke, eta ez dakite patrita, ados egongo diren, baina nik esango nuke, askoek hainbat gauza egin zituela, batipat askoe gramatikalari bat zela, gehien bat. Nire ustez, eta hainbat folklore lanak egin zituen, musika lanak egin zituen, literatur lanak egin zituen, eta hiztegi zuarria egin zuen, esan hiztegi gintzen ikusten hor gramatikalaritaren barruan zartuko nuke, hizkuntza da, askoren kezka nagusia, eta are gehiago esango nuke neurri batean, beta betiko izango liteke argi galdua izango lirateke adibide honak,
inoiz idazten jartzen denean ere, hori, Mitxelenak esaten duen hori egia dela, ez? Igartzen zaio bere helburua ez dela, helburu literario bat, edo kontakizuna agian ez dela bere helburu nagusia, bezik eta kontakizuna bidea dela hizkuntza erakusteko, nola baita. Nire eritziz bentzat Azkueren gunea hizkuntza da. Inguruan egiten dituen lanak hizkuntzaren arabera egiten ditu edo. Hizkuntza erabili izateko edo hizkuntza erakutsi izateko nola baita. Patrik edo. Era bat ados, baina bete betean, zan egote. Resurrección Maria Azkueren kontagintzan egindako lan horietan, funtzioen metal linguistikoa nagusi da, eta azken batez esan ez bezala, bide da, eredu bat aurkezteko eta hor aritzeko. Bai, agian, potxo batzutan horregatik egiten du, prezeptista edo hizkuntzalaria nagusitzen delako. Baina beste bi obra nagusi dienak Euskal jakintza eta kantu bilduma, hor biltzaile lana itxaragarria egin zuen, eta eskerrak berari, ditugu hainbat eta hainbat kanta, miliatatiku, eskerrak berari, bestela galduak izango zirena. Horregatik nik uste dut, folklore biltzaile bezala, bere garaiko irizpidera zekin noski, nik uste dut, konsidera dezakegun gizon erraldoi da, da? Gizon erraldoi bat, aipatu duzuk, Patri, ondia altan? Bai, garaikoak ere, ala, esaten zuten, oleagak, esaten du, handia luzez, zabala, lerdena, sendoa, mardoa, txairoa, azal margo gorrizkaduna, osasuntzua, izan zela. Baina, hori gorputzez soinkeratu aldimatzen, buru adinen argia bizia zolia zen berea. Edo zen gaitzala, laster eta sakon aztezute edan eta gunera heltzen zan, atzunengo ondorenak atararik. Zetatsua bai, baina ez zetatia. Eztabaidako gaia ganoraz eta egokia zaltzen jakonean, bekian bere burua makurtuten eta bere autu lagunen aburura menderatzen. Horrela, erretretatzen du oleagak adibidez. Ez da gutxi. Ari ginen edo ari gara bere mardul honetaz eta bere baitere izakera, kasuikera eta fizikoki duen Eusuretik gora. Edo zuen izera haundi horretaz hitz egiten, eta galdera bat atorkit burura, entzun ere, Euskal Ikaskuntzak, 50. urte urren hau dela eta jardunaldi hauek antolatzen ditu, baina galdera da, zergatikan Ana Toledo, Itziar Laka edo Patri Urkizu, Azkuren bizitzaren atal hauek guztiak menderatzen dituzte. Zergatikan Azkue aztertu. Zergatikan Azkuet egindako lana nahi gainen ipini, hartu, berreskuratu, nondik handik hemendik atera, eta gero horrekin guztiarekin lanak atera eta jardunaldi hauetan nahi gainen ipini. Anak. Zer esaten dizu? Egia esan behar baldin badute, ni berez momentuan txomin bagirren eleberri gintza hartu nuen aztergai, eta horrek eraman ninduen Resurrección Maria Azkueren gana. Eta hori izan zen Resurrección Maria Azkue eta kontagintzaren alorrean sustatzaile bezala egindako lana ikustera eraman ninduena, zeren eta Azkue barkatu, Agirrek lehenbiziko eleberria idazten duenean, idazten du lehiaketa literario baterako, literatur lehiaketa baterako. Eta literatur lehiaketa hori Euskaltzale aldizkaritik, aldizkaria sortzen dira, 1958an eta lehenbiziko aldean, Azkuek prestatutako literatur lehiaketa da. Eta Azkuek dio, gure liburutegia urriegia delako, liburu gutxi dagoelako euskeraz,
urri daki dugulako, eta beste berbetan bezalako testuak ez ditugulako, ez dio testuak, baina liburu motak ez ditugulako, lagun batzuekin batera erabaki dugu literatur lehiaketa bat eratzea, eta zabituko da roman edo novela eta antzerkia. Eta, roman edo novela zailo honetan, Agirreren Almuendi kolorea izan zen garaile. Eta horrek eraman ninduen Azkue, niri konkretuki Azkue. Bai, nik izut, Txomin Agirre eta Azkueren personaiak bilaka abaizazien, baina badutela beste zerbait ikusteko. Niretzat, novela gintzan egin zuena, hau da, Garoa eta Kresala, mendia eta itsasoa adieraztea, berditu egin zuen operarekin Azkuek. Horturi da itsasoa eta Urlo da mendia. Beraz, eta horrela egin zuen kantu bilduma zoragarri hori eta Euskal Herriaren jakintza gure Azkuek. Eta zergatik gauden horrela hemen zenbait irakasle Azkueren irudia aurkezten, esango nuke, gure lanarekin maitenindua gaudelako, eta Azkue izan zelako benetan zutabe nagusienetakoa euskal literatura eta linguistikaren historian. Itziar, iritzia duna. Niri dagokidanez nik zure galdera modu bitara ulertzen dut eta bitara erantzun nahi nuke. Batetik, Zorana kontatu den bezala, zerk eraman ninduen ni, Azkue aztertzera. Eta beste izan izateke, zergatik merezi du Azkueren lana ezagutzea eta zabaltzea. Eta ni nola heldu nintzen Azkueren lana aztertzera, anak kontatu denarekin antzekutasun handia du. Ni beste bidazio batetik heldu nintzen, ni Kirikine horren lanen edizio bat prestatzen ari nintzen, eta orduko hizkuntz ereduak ezagutu behar nituen, ikusi nuen oso ezagutzen zirela orduan, eta hizkuntz eredu horiek aztertzera joan nintzela, zer aurkitu nuen izan zen, garai haietan zegoen eredu bakarra nolabait Azkue zela. Dena, guztia, garai hartan egin zen guztia nolabait Azkueren inguruan egin zela, edo Azkuek benetan eragin ikaragarria izan zuela. Horrela heldu nintzen ni Azkueren lana nolabait aztertzera. Eta Azkueren lana zergatik aztertu da zergatik merezi du hortaz zerbait jakitea, manik Patrik esan duen gauza bat hartu nahi nuke nire erantzunerako, eta hori da Azkue zen bakarrik izan oso gizon langilea, gizon jakintzua eta kemen handikoa, biztan denez horren beste lan egiteko. Nik eta bintzat gramatika gintzaren ikuspuntutik hartuta, Azkuerengan bere lan nabarmentzen dudan gauza bat, hori oso importantea dela eta ezagutu beharrekoa dela. Azkuek hizkuntzarekiko izan zuen maitasuna. Hau da, adibidez, bere garai garbizalenetan ere, Azkuera gure artean euskaraz idatzitako gramatika bat argitaratzen duen lehenengoa. Azkuek gaztetan idazten duen bere lehenengo lan hori euskal hizkindea, guztiz garbizalea dena eta euskara kasi kulertezin batean idatzita dagoena, dena den euskaraz idatzita dago. Eta beraz jarreran oso garbi esaten du, euskal gramatika ajola diola, euskara garbitu nahi duela, baina horrek bakarri daukala zentzua euskara erabiltzen baldin badugu. Hau da, euskara ez dela vitrina batean, gordeta, orain dela gutxi baten batek aholkatu digun bezala, gordeta eta garbituta eukitzeko zerbait. Eta Azkue bizi zituen garaietan ikusten jarrera hau, nahiko garrantzitsua zela. Jende asko garai hartan euskara aztertzen zuelako, edo garbitu nahi zuelako, edo batundu nahi zuelako nolabait, baina gero gaztelania hutzean aritzen ziren euren lanetan, eta euren argitalpenetan. Eta Azkuek horre bere hizkuntza nabarmena erakusten dugu, eta euskaraz idatzi zuen, ez bakarrik literatur gintzan bezik askotan, ez beti baino askotan gramatika gintzan ere bai. Eta iruditzen zain komini zaigula jakitea, azken batean, batek hizkuntzarekiko kezka duenean, kezka hori maitasunetik sortzen dela baita, eta hizkuntzak erabiltzeko direla. Iruditzen zain Azkue horri dagokion ezaintzat, eta bizi zituen garaietan, oso jarrera ajolazkoa daukala, eta kontutan izan behar dela baita ere guzti hori. Azkuek bere gaztaroan egin zituen, berak horrela eritzita, bere pekatuak nolabait egin bazituen ere,
eta hizkuntzarekin oso joera arauzalea izan bat zuen ere, esan beharra aldi berean euskaltzalea zela benetazkoa, hizkuntza erabiltzen duen euskaltzalea. Hori da, nik uste azpimarratuko nukena batzitan. Bai, eta gainera bere atxari zor diola hori. Atxa, Eusebio, berak aitortzen du, baina poeta ondia zen, eta irakaslea, eta esaten du, izateagaz batera sortu zuen nire baitan euskararako, musikarako, eta Europako zaharren den gure herriaren bizitzarako bizi arteko zaletasuna. Beraz, guztiet, atxak bere zerikusia Monresuren obran baduela eta noski bere maitasuna obra guztian agertzen da. Eta batez ere euskara eta gaztelaniaren erabilera jende guztiak ikas eta jakin zezan zer zegoen euskara. Nik uste dute izlarra izan duena oso azpimarragarria dela, historikoki euskeraz maiz itzein baita erberaren batean, ez da, eta erabilera hori, ez da beti izan, nahiko demukeena, ez da, eta izlarra izan dakoren erakuskari izan daiteke, orain hainbat eta hainbat aldizkari sortzen denean, begiratzen baldina da, revista Euskara edo Euskal Herria edo Euskaltzale da euskera utxean argitaratzen den aldizkari bakarra. Eta esan dugu segurezki lehenbiziko aldizkaria eta la abeja edo, la abeja zei aldezterik itzen izan, baina Euskal Herria bera edo revista Euskara eskantik badia, eta batitak gaztelera erabiltzen da, eta kontaketaren batzutarako eta bakarrik usten da euskera. Eta, lehenbizi euskaltzale eta gero Ibaizabal euskera utxean argitaratu zituen asko. Eta lehen ere itziarrak epatutu, itziarrak epatutu puntu importante bat, euskararen erabilpen horrek emango ziola ere hizkuntzari bere etorkizuna, eta euskaltzale batzuk batzeudela oso agian puristak edo bentzat langileak zirenak euskararekiko, baina gero lanak eta gazteleraz egiten zituztenak, eta gaur egun dena hori ekarrita, bai itziar, baina baita patrio doana, nazio asko, nola dago euskararen egoera, edo nola ikusten dezute, azko eta beste makine bat euskaltzalek egindako lan horren ondorioak nola dauden gaur egun, etorkizuna nola dugu, nola dagoen euskara. Egon hor, itziar? Ni nola telefonotik nagoen beti. Baina niri gana tapatzen, bata besterik dira eta... Baina dutzen egoazeko nahi nago eritzea ematea besterik ez data. Orduan eritzea, nahi konbertu izaten dira, hori aldez aurretik esan da. Nik teletariko gauzak ikusten ditut, eta gainera, egiten duzun galdera hortan azalan dia duez bakarrik baten nola eristen duen ingurua baizik, baten izaera nolakoa dan. Eta ni berez oso baikorra nahi, beraz nire gauzak oso larrosa modura edo ikusteko joera badute. Hori aldez aurretik esan da, nik danetariko gauzak ikusten ditut. Nik uste dut gehien bat, esango nuke, elkarte autonomoari begiratuta, Bizkaia, Gipuzkoa da, Arabari dagokionez. Nik uste dut askoeren garaiak, kontuan hartuta edo askoeren garaiekin erkatzen badugu egoera. Nik gehien bat esango nuke, askozat hobeto gaudela orain. Orduan geundena baino. Agian orduan zer eginik herri gehiagotan egongo ziren euskaldun zarrak eta baretakit, baino zakit horrela den. Baina euskeraren benetako erabilerari dagokionez, eta euskarak bizitza urbanoan duen eraginari dagokionez, adibidez, aldea ikaragarria dela esango nuke nik. Baina, eta hori oso garbi esan dut nik hori Bizkaia Gipuzkoa Arabari dagokionez horrela ikusten dudala. Ez naiz hain ziur, adibidez, Lapurdin de Nafarroan da Zuberoan egoera horrelakoa den, ez nuke esango, irutzen zera gainera horre egoera gian ez dela inona. Eta Nafarroan uste dut denetari dauela, ez. Baikorre egoteko arrazorik bada, eta ezkorre egoteko arrazorik ere badela. Hori euskararen bizitzari dagokionez, erabilera eta bar eta bar. Eta gero nola gramatika gintza tokatzen bai zain niri, hori bai, esan nahi nuke, honek ez du benetan iruzte zelaginik hizkuntzaren osasunean, baina asko gramatikalaria izan zen aldetik, iruditzen zait gaur egun euskarari buruz dakiguna eta zalantza gabe askoeri diogun zorra handia da, zentzortan, baina orduzkeroz gauza asko egin baitira
ditzen zait euskarari buruz dugun ezagutza, euskara hizkuntza bezala. Baita ere askoz hobea dela eta sakonagoa dela. Iruditzen zait bai bizi dugun hizkuntza hemen Bizkaia, Araba, Gipuzkoa alde honetan bizi dugun hizkuntza egoerari dagokionez eta baita oroar eta zientifikoki nolabait euskarari buruz dugun ezagutza dagokionez arlo bietan iruditzen zait asko nolabait asko eragin handia izan duela orain, 21. mendean gaudela ere, hor gure sustraietan begiratzen badugu asko eragin ikaragarri izan duela eta merezu dela ez bakarrik lekitzen egingo zaion omenalditxo hau baizik eta besterik ere mereziko lukeela iruditzen zairi. Patri, bai, nik uste dut, itziar lakariona oso zuna dela. Ni ez nahi zain baikorra, batzu ikusten dute edalontzia erdi betea eta beste datu eta erdi usa. Dena dela, nik uste dut, 20. mendean izugarrizko lana egin dela euskara salbatzearren, batzuek hiri eta kanpaia jotzen zituzten, baina adibidez, azuek bere katedra, euskal katedra irabazten duen momentutik, 1988an, Bilbon baza bat besteik ezen, katedra besteik ezen. Gaur egunean eskolan, esateaterako, berak eskatzen zuen eskola Bizkaina, euskarazko eskola hori, ja zenbat eta zenbat lekutan dagoen. Belaunaldi berriak. Gero, arazo izango da, euskararen maila nolakoa den. Baina hori guk orain daukagun desafioa da. Eta hori euskaraz guztiok egitea eta alik eta erarik ederrenean. Baina nik uste dut aurrera pausu handiak eman diela, batez ere, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban. Tamalez, iparraldean eta Nafarroan esfortzu handiak egin arren ez daudela beharko luteken momentu laguntza instituzionalak ez dituztela behar adina euskarak gaur egunean gaurko gizartean alde guztietatik frantsesa, espainola, inglesak ditun presio guzti horiei aurre egiteko. Orduan nik uste dut behar dela politika aldetik ere laguntza handia euskarak bere ditxepara izatuzun bezala bere zornila arbetan. Bai, ni oso labur esan da. 19. mendearen azken laurdenean eta 20. mendearen lehen erdian kokatzen baldin badira militantismoz eta militantismoz utxek lan egin zuen jendearekin topo egiten du askoren kasua dugu, Agirreren kasua eta ikuspuntu horretatik elkartu autonomoan bederen badirudi normalizazio handiago batera iritsi gara, horixe besterik. Eta agian beste gainontzeko lurraldeetan bezaren beste, Patrik, itziarek ere Patriko alor horiek hor kolokan eratzen direlako, eta agian gare batean, ez dakinik gutxiago hitz egin normaltasun gutxiago zegoen, baina lurralde berrialde guztietan horreta ondixeagoa, eta hor egunean leku batean agian normaltasun eta legitasun hori sozera sakonago dagoen momentu honetan, gainentzekoetan, inoiz baino okerrago dago eta agian diferentziak onditzen ari dira horrek ekarri dezake etorkizunera horrelako koloka horren edo horreka horren apurtze bat. Baita ere, dena dela, eredu izan gaitezke, besteentzat, baina hortarako eredu honak beharko denuke izan denean. Gure portaeran politikoek ere eredu beharko lutekela, baita futbolistak ere euskararen erabileran, eta tamalez hori ez zela gehiagin abaitzen. Tamalez ere, euri iritsi zaigu, azkuri buruzko saio honen amaiera, eta saio honi amaiera emateko, zuek agurtzarren ezero beto, eta itziar nolaka, eskerrik asko gurekin izagatik eta batez ere, denbora bitzu honetan telefonoz bezalde egoteagatik. Arazoa pozik egon nahi zentzuten, eskerrik asko zuoi.
Euskarak zeuri ere, Patri Urkizu, eta esango diogu bat, futbolari guztieri, Euskara gehiago sustatu dezaten. Bai, hoxe, bueno, Euskarak zuei ere, eta nahi zuen arte. Eta zindutan ato dugu, eskerrik asko benetan ere gurekin izatagatik. Baita zui gure, eta horrengo arte. Eta zuei ere entzule, herri errateko entzule guztiei eskerrak, gurekin azkenengo minutu, jarratzaio, errakin minutu hauek gurekin igarrotzeagatik. Resurrección, Maria Azkoren inguruko jardunaldiak, ditugu mintzagai, eta azken finean euskaltzale eta gramatikari honen lana, nahi gainean ipini ditu dagula. Eskerrak beraz, Eusko Ikasuntzaren izenean, gure hiru gonbidatu eta lagunei, eta eskerrak ere nire izenean, urko direkelaren izenean, zuei herri erratiko entzulei. Besterik gabe, hurren arte, eta mila esker.